Jende askoren mende egono idan nazioarteko lankidetza. Interes politikoen edo ekonomikoen arabera erabaki oida, batzuetan non eta norekin jardun lankidetzan. Elkarrekin aritu behar dute botere publikoek eta herritarrek. Hartara, eraginkorrakoak izango baitira eta hobeto lagunduko baitiete premia handiena dutenei, hau da, gizartetik bazterrera daudenei. Autonomia ekirdegoen laguntzak berriz areagotu egiten ditu aniztasuna eta aberastasuna. Udalen eta autonomia erkidegoen lankidetzari esker, zuzenagoa da botere publikoen eta gizarte zibileko ordezkarien arteko harremana. Beste egoera edo testu inguru batzuetan bizi direnekiko hurbiltasuna, lotura eta elkartasuna sortzeko tresnak gara garapenerako gobernuz kanpoko erakundeak. Herritarrekin dugun loturari esker, are eraginkorragoa izaten da gure lankidetza, premia handiena duten lekuan.